Irunkokoa, Iruñeko inauteri euskalduna da. Aurten egin genuen lehenbiziko aldiz, martxoan izan zen. Eta, bueno, asmoa da urtetik urtera, ez, inauterietan, inauterietako igandean, ba, urtero plaza hartzea. Orduan, Irunkokoan parte hartzen dugu batez ere musikariak, dantzariak eta antzerkia egiten dutenak, koko beltzak daude. Plazaz plaza ibiltzen garelarik koko fauna ere badaukagu. Eta gero atzean, ba jende asko, ez, jostunak, merendua prestatzen dutenak, antolatzaileak, logistika talde bat badago. Irunen orokorrean gazte eta euskaltzari izatea ez da gauzarik ohikoena agian, eta ez dago kriston aukera olako gauzak egiteko. Orduan alde batetik eman du aukera, ez dakit, aisialdia deitu edo bai, eremu formal batetik kanpo euskaraz harremanak egiteko aukera eman du, eta igual oso normala edo oso ohikoa ez den manera batean, ez? Pues pixka bat humorearen bueltan, kritikaren bueltan, aitzakia bat izan da pixka bat ere harreman berri horiek euskaraz sortzeko, gazteek euskaraz plaza bat har dezaten eguerdi bat ez Iruñan, eta ez dakit, bueno, bestalde ere libertimendua den bezalako olako forma tradizional, baina oraindik ere mantentzen den bat, pixka bat berreskuratu edo gure ganatzeko. Nik pentsatu nahi dut honek baduela eragin bat. Plaza honetan Iruñeko jende erdalduna ere egon zen, nahiz eta Irunkokoa euskara hutsean izan, eta jende horrek ere disfrutatu zuen, jende horrek ere irri egin zuen, eta pentsatu nahi dut jende horrek pentsatu zuela zerbait falta zuela, ezin zuelako Irunkokoa zera bat gozatu euskara ez baldin bazekien. Beraz, norbaitek hor behar hori sentitu badu, ba hori eragin dugu. Eta gero hemen plazan politikaz ari gara, mezuak dira, bueno, Iruñean, Euskal Herrian edo munduan gertatzen diren gauzei buruz, guri buruz, autokritika ere badago, besteei buruz, eta zentzu horretan pentsatu nahiko nuke, ba, eragin bat ere horrek baduela, ez? Ba, Xenafarroko libertimendutako gazteekin ere harremana egin dugu, Urepeleko gazte batzuk etorri ziren egunean bertan Irunkokoa ikustera ona Iruñera, eta horren ondotik gutako batzuk ara joan ziren Urepelera haien libertimendua ikustera. Orduan esan dezakegu pixka bat Irunkokoak ere egin duela zubilan hori, guztiok dugun mugamental hori apurtzeko bidean, ez? Eta horrek ere beste pausu bat eman du. Zaila da norbaiti esatea, ez? Zer bizi duzun hemen sartzen zarenean, baina eta horregatik onena da bertatik bertara bizitzea eta barnetik bizitzea. Orduan, bueno, ba, gazte euskaldun horiek, ba, gogoa baldin badute, ba, espero dut dudarik ez izatea, ez? Izena emateko. Ikuste dut esperientzia oso ona dela, eta beraz behin bizitzan behintzat Iruñeko jendeak bizi beharko lukeena.